Julek iekizkurra zuen, iekizkur gorria, kasko gorri bat. Beste gorixo jukatzen zuten. Kaska gorri, hilean kaka duzu, kaka gorria. Horregatik Julek gure izak hartu zituen, ilezien moztu zituen kizkur guztiek. Julek burua soil-soia zuen. Kaskasoia, gaztapuska, kaskopelatua. Oiu egiten zioten beste. Horregatik Julek txano bat jantzi zuen. Belarri handiek eusten zioten txanoari. Eta aurrek oiu egiten zuten. Belarri tente, Dumbo, eragiezu, hasi egan. Julek nahiago luke egan, urrun-urrun egan eta sekula ez itzuli. Indarrez eta morruz tiraka Julek errotik atera zituen bere belarriak. Txanoak behera egin zuen eta begiak estali. Ez zuen belarririk eusteko. Horregatik, Jul itxuka zebilen, honekin topo eta arekin talka, lagunekin, hormekin, maiekin, armairuekin, zutoinekin, oinaze zurratuta burua jira biraka zebilkion. Julek zabal-zabal irekitzen zituen begiak ez erortzeko eta begi kliskaka ari zen. Ara, Julek begiak okertzen ditu. Oiu egiten zuten, aur guztiek. Betokerra. Eta Julek indarrez bildu zituen begiak. Ez zuen deus gehiagorik ikusi nahi. Bere atz lodiekin begiak zanpatu zituen betzuloetatik atera arte. Lurrera erori ziren, baina ez zuten boterik egin. Hain handia ematen zion, ikaragarria. Hainbeste non Jul itztotelka hasi baitzen. Esan nahi eta esan ezinean. Eta aurrak oiu egiten zuten. Tototela, motela. Horregat. Batik, Julek bere mihia argiaren entxufean sartu zuen. Haren ahoaren erdia erreta zegoen. Haren mihia desagertu gintzen. Jul kulunka zebilen minaren minez. Norari gabe zihoan alde batetik bestera. Bazirudien hankek kutxe egin behar ziotela. Zango makurra, Julek zangoak makur ditu. Oiu egiten zuten denek batera. Hankabi hurra, arlote! Eta Julek zuzen jo zuen trenbidera. Hankak erraietan paratu zituen, tren bat iragan zen, trenak arrasto gorri luzea utzi zuen erraietan. Norbeitek aurkitu zuen Jul espondan. Norbeitek jarrarazi aurki gurpildun batean. Eta aurrek oiu egiten zuten. Ara, ikusi Jul. Jul hankari gabe, Jul aurki gurpilduna. Berak eragin eta eragin egiten zien gurpilei, ziztuan ies egiteko. Baina aurrek harrapatu zuten noizbait. Zikinkeriaz gantzutu zituzten aurkiko gurpileak. Non eta Julek aurrera egiteko, ies egiteko heldu behar zien tokian. Amorruaren amorruz, Julek urri irekinean sartu zituen eskuak. Beti eta sekulako garbi izatearen. Eskuak errezitzaizkion, maskuriz eta babaz bete zitzaizkion. Oro, zorne eta materia. Hainbeste erre baitzen eskuak ebaki zizkioten Juli, sendagileak hala agindu zuen. Gira! Oiu egiten zuten besteek. Julek lukainkak ditu besoen ordez. Jul, lukainka! Oiu egiten zuten denek. Orduan Julek eskatuta zohora eraman zuten. Han beso bat sartu zuen lehoien kaiolako barroten artean. Lehoiak brasta, ahotik ez tarrira eraman zion besoa. Beste besoa igogailuaren aten artean sartu zuen Julek. Ez zuen deus ere sentitu bere besoa lehen solairuan harbaturik gelditu zenean. Juli soina baizik ez zitzaion gelditzen, eta aurrek oiu egiten zuten. Zertarako soina? Soinik ez balu futbolean ariko ginateke buruarekin? Denen artean tiraka eta tiraka burua eta soina bereizi zizkioten Juli, baina zaila zen futbolean aritzea Julen buruarekin. Ez zuen bote honik egiten. Aixe jaurtiko zenuen bai, baina zailagoa txutatuko. Penalti bat ere huts egin zuten. Julekin golik sartu baino lehen aurrak aspertu ziren futbolaz. Jul penalti puntuan antzi zuten. Orduan adore agertu zen. Bilin balanka eraman zuen Jul bere panpinaren kotxetxoraino. Barnean sartu zuen eta etxera eraman. Garbitu egin zuen, ferekatu egin zuen, eta gauza politak esan zizkion. Adorek panpinaren aulkian jarri zuen Jul. Luzez begira egon ondoan galdetu zion. Zer gertatu zaizu? Adorek arkaz bat hartu eta hoan ezarri zion, Juli. Paperezko horri bat eman zion, eta orduan Jul idazten hasi zen. Nik hilek izkurra nuen, hilek izkur gorria, kasko gorri bat, besteek hori xoiukatzen zuten. Kaskagorri, hilean kaka duzu, kakagorria. Horregatik, gure izak hartu nituen, hile zile, moztu nituen kizkur guztiak.